Bi lagun heltzen dira Durangoko azokara. Azoka liburu eta diskaz beteta dago bat-batean. Ateak itxi egiten dira eta barruan gelditzen dira bi lagunak. Ume kuadrilla bat egoan barruan, ezta? Bertan dauzen liburuak eta ikusmiran, ezta? Begitzen, eta egoan tartean mutiko koskor bat, eta hartu ban monstruen inguruko liburu bat, eta halako batean, monstruak urteban liburutik, poliki urteban halako laino moduko bat, bai? Jende guztiak gelditu zen lainoari begira, eta halako batean, monstru bat agertu zen bertan, Sagu Ganbara barruan. Zer gertatuko ote zen gero? Eta Sagu Ganbarara joan zenean, eta bigarren monstrua agertu zenean, ez dakigu ze pasatu den hodeiarekin. Eta hortarako dugu hemen Pello Zabala. Arratsaldeon, Pello Zabala. Arratsaldeon. Lainoa nola dator? Nahiko ilun dator, ez? Eta bai, ez dut uste ostarteak egongo direnik. Eta baita ere hemen dugu zuzenean hirugarren monstrua. Haupa, arratsaldeon. Haupa, arratsaldeon. Ze monstrokeria egiteko asmo edo? Ez dakit, ondino pentsetan nabil. Ez dakit, zuk esan, ze okurtu. Pentsatzearena ez da ona, ordan oso improvisatuko dugu ze pasatzen den. Bajatzen die berriro liburuen sailera, eta topatzen dabe liburu bat, magia liburu bat, eta bati guztutaiakola magia asko, topetan dau truko bat monstruak desagertzeko, eta egiten da magia trukoa eta monstruak desagertu egiten die. Eta ateak berriro zabaltzen die eta lainoa juniten da eta ez da.